Bueno, gaur hemen aurkezte dugu larun bat hontan feministaldia bezalako festival eta plaza eder, hain eder, aberats eta interesgarri baten. Ba, zenbait musikariren bueno, gure aportazio xumea edo. Pixkatolako hau beroaldi batetik hasi zen, ni guaneukan nire buruakin badokaten dizor bat, bueno, nahiko nuke ez kontzerturen batean hasi nintzen nola esaten, ba, horrako andra edo neska banda batekin, eta bueno, pixkate horri heldu zioten feministaldikoek, eta bueno, hortik tiraka hori ez baita, hola, egun batetik bestea egiten gauza bat, ba, bueno, pixkat honi buelta, honi forma ematen hasi ginen. Elkartu geha musikari batzuk, saioa garin, aspaldi zenatoki etara igo gabe eta niretzat kriston oso berri ona da, hemen erabakitzea hemen igotzea. Lorea Argarate eta berarekin Ines Osinaga etorriko da, Mursego, Birkit, Mize Miren Arbaiza etorriko da Ilargirekin eta bueno, ni neu. Eingo ditugu bueno, zorrak norbere zorrak bere buruakin kitako tuko ditu eta asko bertsioa joko ditu. Beste egile batzun bertsioa joko ditugu. Ba, eskerrak eman nahi nizkioke bai feministaldiari eta bai Bukoskiri, kontzertu hau antolatzeko erraztasun guztiak emateagatik. Eta hori, oso pozik gaude, festival hau bueno, guretza berezia da. Eta poza handiz aia prestatzen da, ia ondo ateatzean, da ondo pasatzean. Pasatzean eta ondo pasatzen.